Argiaren podcastak. Kaixo lagunok eta ezain lagunok. EHZ-etan gaude. Baina zer da EHZ-eta? Eta hemen zer? Ezain zoragarria. Ekarri ona zaborra. Ez hil zorriak. Eltziego ondarribi zangoza. Erosi hamster zorabiatuak. Ez hipopotamorik zanpatu. Eibar herri zatarra. Errota hipnotiko zikina. Erleak hemen zientoka. Egosi hamburgesak zopatan. Eduki homosexualak zapalduta. Ez hartu zianuroa. Edurne arrosko zaude. Egurra ondatu zitzaien. Esan hitz zatarrak. Erosi aurrak zure puto etxian. Erromatar errizekena. Erbioa hidrogenoa zinka. Ez hil zezenak. Energia hain zinetikoa. E punto antzegoen. Elurra harrigarriki zurbila. Erbia hiltzen. Eroskin 11 zizare. Eta Errumanian 10 zubi. Ezetz. Euskal Herria zuzenean. Antxe da biatu deboten ganantza, eta beste bat dela ematen duantza. Ainaren otoitzak dirudik urrantza, paternosterri gabe egin du arrantza. Amen. Kaixo, zer modu zaudete? Osondo, zer modu zaixo pozik zuek? Bai, biziki untza. Ongi etorri Katxina eta eskerrik asko gurean izateagatik. Bueno, beste zertan hasi aurretik, esan behar dugu gaurko saioa ez dugula Argiako lantaldearekin bakarrik egiten, kanaldudeko lagunak ere hemen ditugula, M. eta E. Aiei eskerrere izango da gaurko saioa, beraz, aitortza eta eskertza egin nahi diegu hasi aurretik behintzat. Hortaz, behin hau eginda, orain bai? Eta esan duen gauden. Ah, badaki, aizak esan du hasieran, EHZ dara etorri gara gaur. Gustatu zitzaigun platotik kanpoko esperientzia, eta ea gaur nola ateratzen zaigun. Hau pa EHZ eta... Orduan, ezer baino lehen, Wikipediako atala egingo dugu, zorionez edo zoritxarrez Katxinak ez dauka Wikipediako horririk, baina bere auto Wikipedia egin baino lehen, EHZ-etako Wikipedia erakurriko dizuet, hain zuzen ere Katxina horregatik ekarri dugu, bera ez da EHZ-eta, baina EHZ-etaren izenean antolakuntzako partaidea baita. Sartu ba... Wikipedia. Bueno, Wikipediaren arabera, fidagarritasun hori aitortuko diogu kontu honita ez gehiago, Euskal Herria zuzenean edo EHZ-eta, urtero uztailaren batetik hurbilan dagoen asteburuan egiten den hiru eguneko musika jaialdia da, euskal kultura eta hizkuntza ardatz dituena. 1986an sortu zen, beraz 28. edizioa du aurtengoa, eta aurten arberatze zilekoan gaude, baina aurretik beste 11 lekutan gertatu izan da gaur hemen gertatzen ari dena. Jaialdiak kalitatezko kontzertuak proposatu nahi ditu denentzako prezio merkean, nolabait esateko festival militantea edo delako, eta beraz jendearen, populuaren parte hartzea bilatzen du. Eta honako balio hauek dira oinarrian dituenak, esan bezala euskal kultura eta hizkuntza garatzea, borroka antikapitalista eta altermundialista, ekologia eta garapen iraunkorra besteak beste. Kontzertu ez gain, bestelako ekitaldiak ere antolatzen dira, hitzaldiak, antzerkiak, eta bar. Eta bueno, gutxi gora bera, hau, eta bestela, sartu zuek Wikipedia. Eta etorri EHZ-etara bestela.
eta ikusiko duzu edena bertatik bertara. Vale. Vale, EHZ aurkeztu ondoren, ongi etorri EHZ, zure etxera. Katxina, zu aurkeztu behartzintugun, zu ere, bueno, hori zu zaude hemen EHZ-ako antolakuntzako kide zarelako, baina Wikipediarik ez daukazun darren, ba, bueno, auto-Wikipedia bat edo egingo diguzu. Nortzara, zertan aritzen zara EHZ-etan, zein da zure papera, noiztik? Ba, nire auto-Wikipedia, beraz, EHZ-etari lotua, eginen dut, biztan dena. Osan, no? Ordan, ni txipitatik sortu naiz, edo egon naiz EHZ-etan, hori nire aita sortzaileetariko bat delako, eta egia da, betidanik joan naizela festival hortara, hasta penean jolasetara, edo aitarekin egoitera, eta pixkanaka, ahonditzean, ba, laguntzaile izaiten hasi nintzen, lagunekin, eta gero ardura pixkat gehiago hartzen, eta lantalde batean sartu nintzen, hori da laguntzailen txandetaz okupatzen den lantaldea, talde hortan nintzen arduradun. Eta hortik izan zen biurgune bat irisagira joan ginelarik festivalera, eta hor antolakuntzan sartu nintzen. Eta antolakuntzatik amabost bat gira talde hortan, eta geroztik antolakuntzan segitzen dute, ordan, hori da ikuspegi oroko jaukaitea, eta pixkat bai, festivala oroko gean ere lantzea, eta lan egitea hortan, eta ez gehiago lan talde berezi batean aritzea ere, naiz eta funtzio ezberdinak diren, baina ara teknikoki ere ari naiz zainitz festivala teknikoa den edo logistikari lotua den gai guztiak jogatzen, eta ara beraz atope, festival garaian ari naiz eskuinta ezker, ba, hor gaur bezala aparkalekua usten albezala, edo lastoa emaiten eskuin ezker. Bai, ez da hoiana. Bai, eta bueno, eskatzen dizugu lan guzti horien artean tartea atera izan hemen gurekin elkartzeko. Bai, ados, EHZ eta diburuz hitz egin beharko dugu beraz. Hainbeste urtean antolatu den festival honek, eta oraindik ere antolatzeak zentzua baldin badu eta duenez, esango dugu. Ze funtzio betetzen du EHZ-ak, oroar euskal komunitatearentzat eta zehatzago igual ipar euskal herriko euskal komunitatearentzat. Bai, ba, guretzat biziki tresna importantea da, edo zakit nolakan bere lekua badu, bai, gure gizartean, izan erranduzun bezala ipar euskal herrian edo euskal herri nazio mailan, ba, hori jadanik gazteek ekartzen duten ba, lana delako, urte guztian lan egiten dugu festivala eraikitzen, eta ordan ardurak hartzea, eta elkar lanean aritzea, gauzak deskubritzea, hori biziki formatzaile da, tresna bezala, eta ganai dut erri bat entzat, edo hori gazteentzat bere leku hori ukaitea ere gero, parada hori ukaitea zerbait sortzea elkarrekin, hori da biziki azkarra dena festivalarekin. Eta gainera sortzen du gero hiru eguneko leku bat, ba, nun denak elkartzen algiren, ara nazio mailan eta batzutan kanpotik ere. Eta hor ere denak elkarlanean aritzen algiren, laguntzaile girelarik edo festa egiteko ere denak elkarrekin. Gai batzu jogatzen dira ere, ez da bai da sokoan adibidez, horri buruz, eta ara, da hiru eguneko pixkat giro bat sortzea ere denen artean, eta sendotzea gure arteko zakitarremanak, eta bai, pixkat oasi sentsazio hori, ez? Bai, utopikoa, edo badu zerbait. Bagenekaren oharra, bai. Hegoaldeko fetitxista zikinontzat uhartetxo bat ere ez ote den fetitxizatzen jarraitzeko Ipar Euskal Herria? Hemen kritika, autokritika. Euskal, gatoz gu hiru egun hemen pasatzera, oze ondo iparraldekoakin. Urtean hiru egun bakarrik. Hegoaldetik asko. Eta ze urrun dagoen. Bai. Baina orziste ala ere. Badagoela beti. Bai, beti gau derroi horretan. Bai, bai, bai. Hegoaldetik ere jende asko etortzen. Bai, bai, hainitz, hainitz. Bai, bai, bai. Esan dezakezu gehi egin nahi baduzu. Ba, ez da beti hola izan, beraz, ala ere konten gira hortaz, irisagitik iduritzen zaigu gerota gehiago heldu dela, eta hori, ba, untsa da, nahasketa hori sortzeko, eta untsa da, bai. Gu botatzen gaituzuen arte etorriko gara. Bale, hori, irisagitik justu aldatu gara, aldatu duzue, EHZ eta ona arberatzera,
Zergatik zehaz morekin aldaketa, zeri erantzuten dio, eta ezagit aldaketa horren balorazio hori ja egin daiteke, baina bai. Momentuz, bigarren egunaren goiz honetan. Ba, irisagitik aldatu genuen lekuz, bo, jadaniko hori festivalaren erroan delako azkenean lekuz aldatzea, eta ordan jadanik pentsatzen hasiak ginen, irisagin ginelarik, eta gero antolakuntza mailan gauza batzuek egin dute, ba, ezin ginela gehioan egon. Eta zergatik arberatzera, ba, etorri zitzaigun amikustar talde bat, beraz amikuse da arberatzeren eskualdea. Amikustar gazte talde bat, biziki motivatuak zirenak, jadanik laguntzaile zirenak, eta eganez ba, otoi etorri gure eskualdera, guk eskuara sustatu nahi dugu, kultura sustatu nahi dugu, eta hor sortu da kriston elkarlana, ahemana, erriberria atxemaiteko, eta gero lan guzi hori egiteko urte guzi hortan, beraz, bai, aldaketa hori biziki baiko jada bederen aintzineko lanagatik egin ditugun bilkura publikoak, erritarrekin biziki untxa pasadira, amikustarrekin ere bai. Bada, senditzen da hemen ahera biziki ona dugula, jendea konten dela hor girela. Eta hori da, gero erriberriaren erronka ere da, justuki, ez girela heldu gure zapata lodiekin eta elkarlanean aritzea eta sare bat sortzea hemen inguruan, eta hori uste dut lortu dugula, zinez hemen hori sortzen, eta hori da EHS-taren funtzio bat ere, beraz aldatuz erriz hori lortu dugu egiten, desafio berri hori, eta guretzat ere biziki formatzaile da erri berri batean izaitea, planoak berriz ikustea, dena berriz pentsatzea, uste bude ostea. Hori bada batze bat hiru egun hauetako zera, baina seguruenik antolatzaileentzat zuentzat aurreko dena ere bada, bai. Modu batzuek batzeko eta elkartzeko etorriena, hori eske honek eduki behar du, osea ez dakit, etorrita ikusiko duzu ez montaje dago, baina a ber. Eta gero, ba, ukan ditugu, bai, atzotiko jartzunak, ba, lekua biziki edera zela, untxa antolatua zela. Bai, super ondo dago jarrita. Bai. Zeta egia da, pentsatzen dut jende bat beldurtua zela mikuzera etortzea. EHS-eta, ba, pentsatzen, ez da, zakit, ea, zuek joan dintzineten jadanik mikuzera? Ez, ni ez, nire ez. Bai? Bo, ara, eta guri, ez gira usu heldu, baita ez bada. Beraz bada, pixkat, bazen ikuspegi hori, edo aurri iritzi bat, leku hori buruz. Baina hoartzen gira, bo, niretzat, beren pertsonaki bikaina dela, eta pentsatzen jendeak senditzen duela ere hori. Zendo. Zendo. Ze balorazio momentuz, ona bai, orain artekoa? Biziki ona, biziki konten gira atzoko gau aldiaz, biziki untxa pasa da, jende txua izan da, giro biziki goxoa, dena untxa, oak onak ukan ditugu. Goizuntan hasten da tranquilxot, baina jendea etorriko da pixkanaka, euriak ateri du. Eta euriaren hasiera gogorra izan da goizaren. Hori da, baina pasarte bat da. Ohar badaukagula hemen, datorren urteetara begira, EHS-etak autobusak antolatu ditu, eta etorri autobusean. Ez da bideragarria denok autoan etortzea, kaos handi bat sortzen da. Bai, pentseak dira aparkalekuak, eta zaila. Bai, eta euriak trabak. Baina balorazio ona, bai. Ikusteko zenbateraino gauden EHS-etaren esentzian, ez dakit ikusiko den kamareta, baina hemen dago lur bat, deidakiokena. Lokatz, bai, behar bada. Basa. Ez da, gehiago jarlekurik lurrean gira. Bai, kostako zaigu gero altxatzea, ateratzea aulkiak beraien iltzeetatik. Ba, bueno, EHS-etaz ari ginela eta festivalei buruz oroar ere hitz egin egin duelako, askotan esaten da, eta guk ere esaten dugu, eta sinesten dugu horretan, EHS-eta festival berezia dela, eta ez dakit, beste gauza batzuk ba euskala, eta hor besteak beste EHS-etak EHS-etaren printzipioak eta aipatu daitezke, ez? Lehen aipatu dituzuzuko jena Wikipediatik ateratako batzu, baina hori landa ere muan egitearen autua eta gainera naturaren eta zainketaren eta ekologismoaren aldeko
autuak eta asko eta horak asko gogoratzen ez aurten adez egoarra bidali zutela beste denaz gaina ez dutxarena gogoratzen daiz bidali zen dute dela, dutxan gelak ezakiz zer, bueno, gauza pila bat alkolarena, hori ere nahiko berezia, alkola saltzen da, baina ez dira alkol azkarrak eta ez dira saltzen zerbez eta ardoa uste dut dagoela, ez? Ni bintzat oso alde nagoela, eta zoriontzen zaituztela autu hori hartu izanagatik. Bai, egia ez dut uste jende askok bukatuko duenik bereziki gaizki etxezetan. Bai, auzolanean antolatzea, ezakit. Bai. Ze, nola usten zaio horri denari, ze... Ba, biziki lotuak gira festivalo horren baloreei eta prinsipioei erranduzun bezala. Astapenetik, hori, festivala sortu zenetik jadanik balore horretan oinarritu zen. Eta azkenean balore horiek belaunaldi transmititu dira eta denak ba, identifikatzen gira balore horietan, beraz importantea da guretzat hortan eutxitzea eta segitzea eta eantxatzen gira ba, albezain hobe egiten erraiten duzun bezala horten dutxak dutxena, ba, ala, ura mugatzen dugu ere, dutxak goizean dira bakarrik eta bakarrik xaboin ekologikoarekin, ba hori pixkanaka urtero etapa bai gehigarri bat ekartzeko ere festivalari eta segitzeko gure printzipioetan ere. Bezta, eta musika festival badela, baina helburu behinen da ez dela musika eta helburu ekonomiko huts bat, bai. Baizik eta beste denak gabe ez luke dela seguruenik zentzurik edukiko honek, ez? Ez bai, hori da. Ez litzateke antolatuko, eta lan militantetik antolatzen duzuela bai, erabat, hori ere oso bai. Esatekoa. Bai, bai, azkenean musikarena edo kulturarena, bon, biziki importantea da guretzat, baina ondoan den guziak badu leku lodia ere, jantzun bezala, ekarlanan aritzea, laguntzaile izaitea, feminismoa, edo ba, hori denak, ekologiak, denak badu bai bere importantzia, eta zinez lotzen gira hortara, eta ara, jakin ezazuen, ere adibidez urtean zehar, liceoetara, beraz ikastetxeetara pasatzen gira, euskal kulturari buruzko aurkezpenak egitera ere, eta iniz mintzo gira gure balore eta justuki ez dela beste edo zein ekimen bezalako, bezala, beste festival edo pesta bat bezala, justuki baloreek dutelako atxikitzen eta hortan inahitzen delako festivala. Eske jendiar, eske haupa etxez eta berriro txalo. Haupa etxez eta... Vale, hor karri ditugu guk apuntatuta horrela bukatzen joateko beste erresistentzia borroka konkretuak deitu diogu zera honi, bueno, ez baina bai, probate konzeptutxoak bai, arizarete adibidez ez da, Baionako zizparekin herri urratxekin eta barre protokolo, erasoen kontrako protokolo bateratu egiten ateratzen duten komunikatu bat eskuin muturraren aurka atzo izan zen ekainaren 28a eta arrotasunaren egunaren aldeko beste komunikatu bat ere egin zenuten plazan bertan. Eta Kalejira musikatua. 2022an irabazitako 15.000 euro lurzaindiari eman zizkiotela topatu dugu. Piskat, horrela bilketa eginda, honen denaren atzean dago baloreen hoien... Bai, hori da, lehen errandugunaren arira... Hori, baloreak badutela eta gure printzipioek badutela lekuainitz eta batzutan enkintzetan ere ikusten dela. Erasoen kontrako protokoloaren kari adibidez edo hori aipatzeko, ba, ia da festivalak aspalditik baduela protokolo hori, ala ere urtero lantzen duena, baina orain bilakatu da batez ere Ipar Euskal Herrian oinarri bat ere beste pestentzat edo eta orduan pentsatzen badela lan polita egiteko denen artean eta hortako bildu dira ere atxestako batzu eta ekan duzu bezala erri urratx eta pixkat gauzan komun, aman komuna egiteko, baina protokoloak baduelako ere, gure protokoloak baduelako ere indarra hortan. Eta beste hainbat gauza, egia da, festival antikapitalista bezala kontsideratzen gira, beraz gure irabaziak emanak izaitea lurtzaindiari, gainera lurtzaindiari, ikan duzun bezala lehen landa ere mubatean egiten dugunez festivala, dela da ekintzetan ere erakustea zer diren gure baloreak. Bai, ez dela hitzetan geratzen, baizik eta egiten dela. Ez dakit...
lanean ari zareten beste zerbait dagoen aipatu nahiko zenukena, esan dezuzun oharren bat eman nahiko zenuken zerbait? Ba, janduzun bezala, batzu ez badira jadanik etorri, zinez balio du gitea festivalera, eta ala, gozatu biziki konten eiz, aipatzea festivala, urtero bezala, eta pentsatzen dut, espero dut iraunen duela, baino, luzaz. Osondo, ba, igual amaire emango... Bai, bueno, eskerrak eman nahi dizkizu egu guiruron partez, ba, egiten duzuen lanaren gatik, eskerrak ez du esertarako balio, ez? Baina, ez du esertarako balio. Bueno, eskerrak zu egitea. Aitortzea ere ondo dago. Eta hori xe, mil esker etortzeagatik, esateko ezer geratu zpazaizu horrela zearen bat. Pogoan ikusiko du elkar. Hori da. Perfekto, ba, agurtu aurretik eta gure bigarren gonbidatuari paso eman aurretik, galdera random batzuekin bukatuko dugu. Galdera errandoma. Eskerrik asko punto azten zait. Aztu egiten zaigu errandomak dela, ja. Ah, bai, jazdu esaten. Bale, Katina, zein izan zen zure lehenengo EHZ eta? Egia egan ez dakit. Txipi-txipia nintzen eta gane nuke arrosan baina zein urtetan ez dakit. Ai, arrosako zolan kantu zirimolan. Hori emengoa da ez? Bale, aurten galduko ez duzun kontzertu bat? Aurtengo karteletik? Edo ja galdu ez duzuna? Egia egan antolakuntzan izanki biziki zaila da egoitea kontzertu baten hain zinean. Baina asigira gure antolakuntza taldearekin pixkat olako usaia sortzen, usaia bat, dena igande gaueko kontzertua. Beraz, ez da ba, izenaren zat, da mementuaren zat, azken kontzertua gure elkarrekin bizitzeko eta elkarrekin egoiteko, bestela ez girare ikusten, hiru egunez. Zipolitak jut. Txilikon karne edo fritak? Chili con carne. Landua delako eta eskertzen ditut janariko taldeak, taldea iten duten lanarentzat biziki ongiari dira eta justuki lan hori egiten dute janari ona egiteko eta balio du. Kampina edo furgoneta? Kampina, hontxe. Hemen, zatezu? Adibidez. Furgoneta. Musika festivalak edo herriko jaietako kontzertuak? Bueno, ba, batzutan bat eta besteetan bestie, vale. Ez? Bai, nik uste, bai. Hau ez zu esan. Anariren bizitzako datu random bat, datu bat... Futboleko portera izan itzen. Osona, Ba, pegatzei zu. Ze urtaro zara zure ustez, zure ze zaugarrik egiten dute bat ze urtarokin. Ez oso gaizki esplikatuet. Nik uste negun jaio geanok bat daramazkigula neguan jaio izanaren albokalteak. Albokalteak, bai. Ezan nik uste irakurri izan dut horri buruz. Beraz nik uste neguko egun eguzkitzu eder bat, hola gozea zen. Joe, hori denun nahi du. Horoskopoa, zertzara? Capricornio. Bakizu zer den hori, ze egiten duen? Ba, ez da sinisten ze gu, ez naiz bate esoterika. Eta gainak ikasle ginelak Gasteizen, tokatu zitzaigun bagutako batek nik ezagin nundik eta noa, eskatu zioten... egunkariko horoskopoak idaztea. Eta ordun afaibueltan egunero urrengo egunekoak guk idazte genuen. Ordun pentsatu, osea, ja lehen sinistez banen hor ze dekonstruzio. Bai, ez naiz. Ke bai. Nerezako lako gauzak ondo daude ez sinisteko edo hartzeko ez jartzen duen bedan zehaz, baina bueno, pentsatzeko edo solasak sortzeko balio izaten dute olako gauzak eta bueno. Naiz eta ez izan fededuna horretan edo balio dezaketela beste funtzio... Ze arbitrarioa izan daiteke. Gomendatzen dizuego hemendik alde erantziz podcasta, olako gaiei buruz hitz egiten dute eta oso interesgarria da. Dizuego, osea, oianak dizue, beste hori ez dugu ezagutze. Bazue jere gomendatzen dizue, oso ondo dago. Bene, oso ondo. Bueno, ongi etorri anari kaixo, zer moduz. Oso ondo. Txantxa izan da, Bai, korte hori. Bale, bueno, zer moduz haude?
Oso ondo, pixkate arduratuaz, ba hori, festatan ere ibiligea pixkat, eta ezakite oztuta, hola, ez tarria pixkat justu dakarret, gaurko, baino pozik. Jo, ba, baino izketarako, posi, gero bai. Kantatu inbar duzu. Bai, bueno, lasai. Kantatuko gukendeak bestela. Gero hor beti aguantatzea, bakizu, aurretik egitzezu hola paranoia, eta baino bai, pozak, noski, pozak, ona. Egun ontako. Gure oso pozik. Bale, beti lehen EHZ eta aurkeztu bere Wikipediarekin, zuk badaukazu Wikipedia, nahiko txaposoa gainera, luze xamarra. Bai, eh? Bai, bai. Pixka bat aukeratu dut, pixka bat. Zajartzeu, Azkoitin o Azpeitin jaio nitzela? Azkoitia jartzeu. Ah, lehen Azpeitin jartzezun. Azkoitia zara? Hombre, noski. Orduan ze jokatu zenuen futbolean anaitasuna? Anaitasuna lehengo urtean, baina pre-anaitasuna zan. Gu izen ginen, lehengo futbolean joka genuen lehengo generazio Azkoitin emakumeena, eta jokatzen genuen futbiton, eta, bueno, pixketa eskolak elkarren kontra taula. Eta gero gure pasoik ederrenan, eretzate izan zan, Zarautzeko playerotan jokatzea. Abeitu, nik hori eten duen. Ni ere portera nintzen batzutan. Eroritzaien porteria bat gainera. Txarra zeinelakoan. Bai, exactamente. Ez egitelako nun jarri ni. Ba hori, eta ni, ez dakit ja nahitasunan igual lehengo urtea, baina gero ja Gasteiza bizitzea junitzen, da ja gaina hasi nintzen bateria jotzen daula, eta beste bide batzuk jorra. A ber, ona nintzen, baina nintzen txikia eta potiola. Ordune, ez nauken... Portera izatera kondenatua, ez? Hori da. Baina portera izateko alta izateare komen izaten da. Bai, eta harinare hobeto. Ordun ni... Bueno, baina bestela nik esango nuke... Ba, ondo. Porteri txikian, ondo. Wikipedian jartzen du. Anari, jaiotzako izen egituraz, Anarita Alberdi Sante Esteban, Azkoitia Gipuzkoa, Miazen edito Marko Ondoren edita behatzia, euskal egile abeslari bat da. Wow. Filologia erromanikoa ikasi zuen Gasteizen, eta gero ia hasten da musikari buruz. 1987an hasi zen musika munduan, ondo da hori? Ba ez, musika munduan gazteagoa zinitzen, bateria jotzen, eta herriko lagun, eta... Akaro, hori da lehenengo diskoa ateratzen duena. Hori da lehenengo diskoa atean duena. Anari bezala, esango nuke, jaio nitzela, 1986an, justu diskoa atea baino. Ba, EHZ-etarekin batera. Bai, pentsatu. Habe, itu? Hala! Horregatik ekarri zaitugu EHZ-etara. Zelotura, eh? Efemeride bat. Vale, eta orduz geroztik bakarkako bost disko plazaratu ditu, eta beste bat peki musikari nafarrarekin elkarlanean. Bost, ja, geixo, ez? Nik uste bai, ez dago sartuta... Da berritu gabe. Igual azkena ez dago sartuta edo. Igual ez. Doinu Goibel eta Bakartiak, hitz biluziak eta atmosfera ezerosoak darabiltza, eta oso kritika onak jaso ditu. Hainbat txarrake bai. Ez ujartzen. Hainbat abeslarirekin konparatu dute PJ Harvey, Cat Power, Nick Cave, iru punto. 2018an adarra sari eman zioten, sari hori irabazi duen lehen emakumea da. Zorionak. Eskerrik asko. Txalo. Horratik eman ziren. Emakumean itzelako. Lehen emakumean. Beste dana getzion ematen, ez diote ematen gizona dielako, baina nahi bai. Bezuri bai, horretik batzuten. Beti, ez, horrelako gauza beti horrela dira. Eta ero jartzen dugu, aurregun musika du lanbide nagusi, baina irakasle lanetan ere aritua da, gaztelania eta filosofia irakasten. Bai, filosofiare bai, eman dut. 2008-biko azaroan, bere lehen liburu argitaratu zuen, Gari eta Goroldiozko Susatik. Susarekin. Eta gero jartzen du, hori hasieran bateria jozen duela, inglesez kantatzen zen dutela, jartzen du. Ba, ez genuen kantatzen, orduan, oza, ez genuen letraik, ez genekin inglesez, beraz, baina hor ni ez nintzen kantantie. Horre... Abesten zuten inglesez. Hori da, bai. Piskate, ez geneukan abeslaririk eta kontzertu bakoitzean bat etortzezan gure lagun bat. Zepolita. Serio? Bai. Guai, hori. Eta improvisatzen zuten, eta hola, orduan, ba, ez dakizune, azkenean, badago hor, bueno, ez, nik ustete, holako, nola zan, holako hizkuntza, pre-hizkuntza bat bezala, ez, azte zeanean konposatzen, da, bueno, ba, imitazioa, eta da, ba, ingles hori, askotan esango nuketz, ederra litzake inglesek edo amerikarrek zezate, ze ulertzen duten hor, ez, beste ingles tipo hortan, baino,
Bai, hola kantatzen zuten eta... Nola izan da zuen taldeak? Psych Out. Psych Out. Hori, uste dut Ines Osinagari entzun izan dio dala nik, berak komposatzeko ingelesa erabiltzen du, ingeles dakien ingelesa, baina silabak, ez, ingelesez hitz asko omen daude silaba bakarrekoak. Mm-hmm. Tarduan errazago egiten omen zaiola. Bueno, nik uste dut guk esango nuke jende gehienak holako watch away, holako rollo bat deitzen diogula, ez? Azkenean hartzen duzu, ba, ni behintzat nor bere metodoa dauka, baina nik, bueno, alde batetik juten naiz melodiak egin, eta beste bat batetik letrak bale. Idazten. Ordu melodiak kantatzeko ez duzu la egin, ordu egiten duzu. Bai, eta bueno, nik uste, bueno, bada, bueno, badauka bere prozesua, eta derra da abesti bat, zaguk, askotan tokatzen zaigu baita diskoaren aurretik horrela ensaiatzea, zenik diskoa grabatzeko egunera arte, hola nagone arte ez detera bakitzen letrak. Ola, egunean, eh? Egunean ez, orduan, minutuan eta segunduan. Joder. Eta gero gainera aldatu egiten dituzu, ben grabatu ondoren ere, bai. Da, bai. Eta orduan, ba, esango nuke asko daudela, ensai gure, ensai asko, hola izaten dira, letrai gabe, hasieran diskoa aurkezten nahi gale, bai, nik uste oso gauza zea dela. Oikoa da, bai. Eta horrekin gero pila bat kontatzen du zure diskoako itzari buruz parrafo bat, eta ez dakit zer. Ez da ber. Diskotik diskora aldatu egin nahi izan du, ez dakit zer, bueno, gauza. Entzun eta jazta, zan nahi dut. Ya está, irakurri nahi bauzu Wikipedia, ba sartu. Hori da. Googleen jarri. Bueno, hortaz, ekingo diogu apur bat gaurko elkarrezketari edo. Gaur EHZ-etan gauden ezkero festivala edo festivalak deitu nahi izan diogu gaurko saioari, ba, lekuari berari referentzia egiteko, eta ja musikari bat hau da zu ekarri zaitugunez gero, ba, horretan sakon dezagun. Hori negin izun galdetu, ea festival zalea zaren, gustatzen zaizun jotzea, entzutera gustatzen zaizun joatea festivaletara, ze esperientzia duzun horrekin lotuta, EHZ-etan egon izan zaren aurretik, nola? Ba, egia esan, ez naiz zalea. Ez naiz festival zalea. Ez naiz izan, guretzat festivalak izan dira, bueno, baita hemendik kanpoa, ez, jotzea, ba, ez dakit, ba, Primara Sound, horrelako lekuak, eta niretzat inkomodoa da. Osea, ni oso nei gustatzait gauzak errez eta simple. Eta festival batea jun izan banaiz, adibidez azkena jun itzen Primara Soundean, nik keife jozulako, eta bezala imposiblea delako ikustea, ez? Orduan, hori ere badauka festivalen kulturak, eta da, bazkenean esklusibitatea daukatela, eta zen dituzula beste inun ikusi, ez da, yeah. Ba, Madrid, Barcelona, ez da, beste aukera dakazu. Baina, oso inkomodoa da festival batea, joatea. Osea, gainera kontzertuak motza bat dira, ez da, zer. Bai, eta beste danaz gain, bai. Inkomodoa entzutera edo jotzera? Eta jotzera ere, bai, adibidez horrelako... Vale. Guretzat hemen dana da ederra. Hemen nik uste ba oso desberdina dala, ez? Baina bai, estresantea da. Ez da normalean geho guk jotzen dugu orduik onenetan jotzeko, ez? Arratzaleko 7ak geho, 6ak ordua ona, baina bueno, publiko aldetik eta zain beste ordun ez ezu benetan sentitzen horre. Zagik, ez naiz, ez da nere obsesio bat festivaletan zeaiak, goa erpoza matizu, beste batzuk ikusteko aukera dakazu, eta hola. Baina ez naiz bereziki, eta EHZ-etara, ba, nik uste etorri naizela, pixka gehizki dago esatea, baina esango nuke beti jotzea etorri naizela EHZ-etara. Eta azken aldean puri-purian dabilen gaia da ez, fiskate festivalen aipatuzun kontuan ekin lotuta soldautaren kulturarena, atera dira artikulu batzuk eta reportaje batzuk azken aldean nire iritziz oso interesgarriak, eta bueno ez, horrekin lotuta makrofestibalak eta bar,
Honekin lotuta nahiko genuke Sufestak liburua gomendatu, Susak argitaratu zuena orain dela pare bat edo hiru bat urte. Oso ondo dago, oso interesgarria da. Eta horri buruz nahiko genezuke galdetu, sold out kulturari buruz, makrofestibalei buruz, horrei ikusten diezun arrisku edo onuri buruz. Bueno, nik uste analisi asko eginda daudela. Makro festivalei buruz edo bueno, horra aipatzen diren festival tipoi buruz. Konparazio bat egiteko esango nuke, adibidez, festival hoietan ere, ez, salatzen den gauzetako bat da, musika ez dela gauzarik garrantzitsuna, ez? Azkenean ba bueno, holako sarrera, adibidez Primavera Sounden kasuan asko esaten da sarreren gehiengo bat edo benikazinen edo atzerritarrei salte zaizkiela, azkenean turismo eta aisialdi zea badala, ez? Esango nuke era horta konparazioa eginda EHZ ere horrela dala. Ez dala musika garrantzitsuna EHZ-etan. Baina, turismo ere. Hori da. Baina, beste dana da justu bezaren kontrakoa. Ez? Hori da. Da nik ustet, hor da hola, festival honen berezitasuna benetan. Ez? Nik ustet gu banda sonora geha, baina hemen gertatzen dan dana askoz garrantzitsuagoa da, ba, danaren zat, ez? Euskal Herriaren zat, bertakoen zat, etortzegan hon zat, alde batetik. Ez? Orduan, beste festival hauetan, ba, dudari gabe, ba, beste zea bada, beste dimentsio batzu dira. Nik, nik beti izaten, baita, nahi ez dit, niri ez dit eragiten lasturren ezagit zerrek, esan edo, ni klase media naiz, beraz, eta horre ere badaude gauzak, eta horre ere badaude beste gai batzuk ere aipatzeko. Eta ez dira igual hainbeste aipatzen, ez? Nik uste leku danetan daudela, eta erraza da, bai, lastur, da. Zagize, hori alde batetik, ez? Ez litzake zintxeroa esatea, eske lastur da olako, ni, ni lastur, oza, ni jodet, nahi festival batean, olako festival batean, bebek alaifen jotzeko esan didatenean, jodet, ze, bueno, azkenean guk funtzionatzeko behar deu kontzertu batzuk katxearekin egin, da beste batzuk, eta alde horretatik ere, esango nuke musikari eskatzen zaiola beste gauza batzu eskatzen ez zaiena, baita, ez? Kulturgile orokorrean. Bai, izan, Donostiko zinemaldira juten mazea, hor da hone, zea barrutik ezautzen batzu, oza, esango nuke, ez? Edo futbolari, ez? Futbolak moitzen degun. Eta oso jende ideologizatua, futboleko San Mamesko sozioa da, edo atletikekoa, edo zeako orduan. Alde hortatik ere, egia da beti musikarioi ezikitzen zaigula olako araztasun bat, olako koherentzi bat, eta segura asko da, esanguratsua dalako eta badaukalako egiten dulako tierra guk egiten dunak, esaten dugunak eta hola, baino bestalde hori ere nik ikusten dut. Eta gero, soldautaren zea, niretzat alde batetik, ederra da gauzari txarrenak ere guri normalitatean gertatzea, hau mundu mailako fenomenoa da, ez? Aipatzen da, pandemia ondorena, hor generazio bat bere burua harrapatuta ikusizuna eta etxean sartuta, ezagize horrek sortu ziola. Lehengo egunean, adibiz, aipatzen genuen, gazten lokalak, ez? Gazten lokalak desagertu ziren pandemia ondoren. Bai. Osa, gazteak kalea atea zineten, ez? Nik uste horren aurretik lokaletan zeundeten, eta gure sentsazioa zen, adibidez, joder, ez daude gaztetxetan, ez daude, zakize, bakoitza bere lokal mierda hortan dago, bakoitza bere lokalean sartuta, eta aldiz, pandemiak zeinik esango luke, hori hautsi zuen, ez? Eta gero, jendea atea zen lokaletatik, eta esango nuke, ez dakit, horrelako gai edo direk gertakari batzuk mundu mailan gertatzeienak, eta guri ere, suertez,
Ze niretzat notizia ikonena da normalak izatea, hortan, Euskal Herrian. Eta euskeraz egiten duten taldeekin, eta hemen ere otea, ez? Ordun hori alde batetik, eta gero beste batetik, ba, bueno, ba, bai, bai, argi dago, bueno, eonin beharko da hor, baino ez da bakarrik soldauta itea, baizik soldautak ere badauka soldautaren marketing propio bat, eta bai, hori dana, ez? Soldauta eragin ere egin daiteke, ez da bakarrik gertatzen, beti horrek niri, ba, bueno, pixkate hor gauza batzuk ez dira, oso, takit, nahi itzaizkit zea iruitzen, baino, bueno, ba, hortik aurrea, ba, bueno, ba, horrelako txeko normalak, ea. A ber, ta, komentatu ere egin izan da, hori, osa, eta atera dira gauzak soldautak saltzen direla ez daudenean, eta esan dut, soldauta beran marketing estrategia bat ere, ba. Bai, bai, bada, bai, bai, noski, bai, bai, eta, bai, bai. Orduan nik uste hori, nik uste bada hola gure alde, ez, bueno, jendek kritiko bat, onik adibidez, ondala gutxi jarri nun, horren albokalteak dira, adibidez, ia jarri behar dezula kontzertutan badaude sarrerak. Ja. Yeah. Ez? Osea, yeah. Badaude sarrerak ipini berdezu. Ha, ikusi duen, tuituak jarri. Zenei inguruan gertatzait, ba, nes nitsini ikustea, zetxion sarreraik inon, da, ba, bera, ba, ze, esaten nahi ez, osea, osea, ordune, hori nahiko zea da, ez? Baino, baino, bueno, be, nik uste, hori, ba, alde kritiko hori eta aski garatu dugula eta garatu dela, da nik uste bestea igaldetu gertzaiola, ez? Nola funtzionatzen duen horrek, horrek ze, ez dakit, ez da, da beste aldea, ber, da, nik ez detu lertzen adibidez, egotea, jode, soldauta ia problematizatzea, eta gero egotea beti olako diskurso biktimista bat, baita ze geizki daudek gauden, ez? Zoragarri gaude, oza, euskal kultura, euskal musika zoragarri da, oza, gende asko eida kriston soldauta egiten, eta, bueno, ba, ez dakit, Ba, gero hemen dago, aprobat, kontra esana ez, edo, esklusibitatearen mobida, uste dut, kultura txikia garen ezkero ere ez, ematen duela, mainstream egia izatea ere, ez dela oso ona. Hau da, benetan ona bazara, ez zaituela jende asko kentzun behar. Orduan ez, badagoela soldautarekiko, bai, soldauta egin du, baina, ba, batek dakin hor joango den bere ikustera, edo ze jende mota badagoela hor, elitizazio zera bat, edo erromantizatzen dela baita ere, esatea, bai, ba, entzule gutxi ditu, ba, delako rara bat, edo daukalako ez dakitzer, edo liburu bat asko saltzen bada ere, meh, jendeak badauka hor zera bat. Uztot badagoela kontrapuntu hori ere eta interesgarria dela hortaz hitz egiten. Bai, hori beti, bai, beti egon izan da, ez? Eta daude asko saltzen duen jendea oso ona dana, bai, bai, eta oso txarra dana. Eta gutxi saltzen duen jendea oso ona dana eta oso txarra dana, baita. Ez? Bai, ezin direla gozak dikotomiko kiko lertu. Ez dut uste, ez, eta ez. Aipatu zunez lehen futbolaren kontua eta galdera bat geneukan, ez da, horren pesatutako bat da, ea inoiz amestu duzun anoetako estadioa zure fanez betetzearekin. Nik horren aldiz, aldean amets korrienteak eta interesanteak dauzkat. Eskerrak. Ba, inoiz ez. Ondo dago. Espero genuen, baina. Bai, bueno. Futbolaren kontuarekin. Bueno, a ver, gertatuzkeo antxongo ginake, baina ez da. Ez eta mestu. Joango gara, seguramente egitako bat. Ez eta mestu. Ez lo eta ez na gutxia. Ez que lo amestan baduzu gero problemak, eh? Zeba? Osa, nik lo amestan dudanean zerbait, asako, saiatzen ez gero psikoanalizatzen nire burua, eta gero igual bukatzen duzu egiten gauzatzuk esan dituzkenak egingo bakarrik amestu dituz. Ver, bueno, hori zuri gotatzen. Osa, segun zamestan duzu, nik claro, oso mertxarrero bauzkan. Bueno, a ver, aipatu dugu makrofestibalen kontua eta soldautarena eta bar, eta hitz egin dugu honen infrentzua zerez, ba beste moto bateko zirkuituez, gaztetxetako zirkuituez, nik behintzatzu gehiago ezagutu zaitut igual inguru horretan edo, eta ba horri buruz nahi genezuen zuen galdetu, ea gustora ibiltzen zaren, ea zergatik egiten duzu nahi du auto hori ere. Bueno, nik uste gure
gu eszena horretakoak gea, ez? Gu hor jaio ginen eta horti gatoz eta ez bakarrik ni, ez? Nere taldeko Mikel bateria eta Drake bajista nik ezautu nuitunean gazetxeta juten itzen behaien Bapen kontzertuak ikustea edo garai hartan sartu zen Duteko Xabi. Ordu nik uste eta mundu hortatik gatoz, baino egia da hainbeste urtetan jendea aldatu da, adibidez Mikelekin da konparatuz, ez? Mikel da Draken erekin jotzen hasi zirenean, behaiek Bapekoak ziren, eta gaztetxetan olako estena oso hardcore, oso, ez, zenbait gaztetxetan, andoain, eta olako eremu, jarkorra zan, roko horra zan, punka zan, oso maskulinoa zan, dudari gabe. Beraz, ni ez nituen inork ezagutzen da behaiek denak ezagutzen zituzten, ez? Yeah. Eta baseon baita horrelako, mesedez, hostia, jesuet, iba, honekin jotzen, zer da, uze musika dau, eh? Horre defenditu berditu nere gizonak nola egon dien erekin, ez egia da, behaiek, eta oin zer dan, Osa polita da nere gizonak kontzeptu bezala. Bai, bai, hoi nere gizonak die. Eta... Eta, kuriosoa da, nola hainbeste urte eta gero, ez, hitz egiten dugu, hau ontaz, ez? Nola jendeak eta nola dauden, oindik gutxigi esango nuke eta gehiegi sukaldean eta olako lanetan gaztetxetan emakumeak eta neskak eta baina nola oina nari ezagutzen duten da hauek ez dituzten ezagutzen, ez? Orduan hor dago niretzat mundu baten buelta oso bat, ez? Eta nola oina nari jutean gaztetxe horta eta hauek eta ez bakarrik utzi zutelako, baizik eta baita bere behaiekoin badute beste zea bat, baina esan olako buelta generazional bat egonda eta niretzat superri aldekoa izan da eta interesgarria izan da. Oindik ere, gaztetxe asko oso eremu maskulinoak die, eta baina uzten didate jotzen horren. Eskerrak. Bai, bada horre lana, azkeneaz gehaiatzen, eremu batzuk ja zagit, eta eremu hoietan leku esanguratsu batzuk hartzea, baina hori da nere gaztetxeekin, da gero, gu segurazko kontzerturik onena gaztetxetan ematen dugu. Gaztetxean eretza da baita, gaztetxeak da gaztetxeak daude, baina gaztetxeak da soinu mota, gogortzen gaitu soinu horrek, nik ustete izerdi bat, jendea gertu, jendea, ez? Eta bai, nik esango nuke hortin atorrela eta hor nahola oindik ere, oinbeste kontzertu batzuk ere ematen ditugu, eta beste tipo batzutakoak, eta egia esan, hain naiz ikasten edo ikasi disfrutatzen kontzertu denetan. Baina, eta bakoitzak ditu bere gauzatzeak, baina bai, gaztetxeak dira zaindu eta mantendu behar ditugun eremu privilegiatu batzuk hitzaren zentzurik onenean. Osando, bai, iruditzen bazaizue azken jolas edo galdera joku batekin amaituko dugu. Bai, gaur ez da etorri kolaboratzailerik. Ez, orduan, guk egin behar txisteak eta kontuak ere. Kolaboratu beharko dugu pixka bat. Osando, pasatu dugun jolasa da... ez gara zertan oinarritu, gure kosetxa propia dena. Ez dago. Pentsatu, guai legokela edo polita litzatekela pentsatzea, imaginatzea, zer izango litzatekeen anari fest bat antolatzea. Ea nolakoa izango litzatekeen anari iren izenpean antolatutako festival bat. Eta prestatu ditugu galdera zehatz batzuk, eta ea kurutzen zaizun... erantzuteko bezalakorik, eta espazizu okurritzen, urren gora egingo dugu paso, eta... Ondo? Oso ondo. Ea, norosiko da. Zuek hasi eta gero ni. Bale, hasi. Venga, Anari Fest. Norri zango lirateke, hiru kartel buruak, Anari Festekoak. Hiru. Palaune behituzu edo bi ere, ondo.
A ver, gu jo goberko genuke, ez? Claro. Anari, lehengo aurrean. Hombre, claro. Gu, anarik, kasontan gailuk, joberko luke, eta... ba... inoren eronik. Eta igual bilau, eta ba, gure festa baldima... Zure rolloko zure laguntxoak. Anariren festa baldima, ba, anari tar danoke joko genuke. Osondo. Osondo. Eta non izango litzateke zera hori, festival hori? Bueno, ba, gaurkoa ikusitan, ikustet, nik Erriberrin. Nere, oh, guai, bai, egia da. Osea, zen edo... Zura maedo dango, eh? Bai, eta beraz, eguraldi aldetik seguruago. Bai. Eta, bai, desente. Bai, eta bai, paraje antxe ingo nuke, bai. Zondo, bale? Eta... Ador, joan beginateke momentuz, ez? Bai, bai. Momentuz, bai. Kontzertu ez gain, ze kintzagon golirateke? Igual ez errez, igual musika eta listo. Ekintzak? Zagit, Bueno, nahi gustatzen zait adibidez festetan, da oin betu lehen kuadrillakoek, eskatzen zidaten festetan tiro pitxonea juteko, eta... tiro pitxoi bat anari festetan, mesedez! Eta zea horra teatzeko orko jaberoak, eta hola, eta nahi tiro pitxoia piloak. Ba, mertxaneko postua beharrean, tiro pitxoi bat. Tiro pitxoi bat, osondo. Eta oin ilobak dauzkat, eta iloban aitzakian, kriston aitzakia dauzkat, tiro pitxonea juteko. Beraz, tiro pitxoi bat. Osondo. Osona. Langileen txalekoak ze koloretakoak izango lirateke? Langileen edo voluntarioen edo... Uste azaiara, eh? Piskate edo zer galdetzea hori. Ja, ez dakit. Nahi duten bezala jazteko. Osondo. Zenbat balioko luke kaina batek? Bueno, edo salduko detzen nuken kainarek, klaro. Betu, nik... azkena, erridikulu hainun justu gazetxe baten, eh? Junitzen oindola azte Bergarako kartzela zarrera. Eta eskatu nun IPA bat. Olakoa zara, eh? Olakoa nahi, zoietakoa nahi. Eben badago garagardo berezien postua. Eskerrak, beste letzin jatek etorriko. Eta orduan, junitzen da, ez da IPAik da, ez da. Ez da iso sobe datari, ez eta asko eraten da. Orduan, gustatzen bat, baino... Ez, Dago, kaina zea hori, hortan pixkat zea naiz. Ordu nik uste, teongo liakela olako IPA eder batzuk. Garestia, ber, pixkate nik uste, geho zeaiten dela, ez? Ober, ez genuke hortik diruik irabaziko, beraz prezio justu bajarko geniok, eta ba, igual gaina, gonbidatu, anariren festa bat egingo banu, euki beharko nuke dirua, gonbidatzeko denok. Jandeana gonbidatzeko festa hortan. Beraz, kaina horiek egon golieke, gonbidatuta. Bueno, kaina ez, IPA horiek. Boteinak. Eta, anarik ze ordutan joko luke? Anarik ze ordutan? Ba, betu, oindala urte batzuk ez hainbeste. Erabakinun, gaueko 11ak baino beranduago, ez naizela ateako kantatzea. Oso erabakio nahi dutzen zain? Ze... A ber, oso akordatzen naiz baina Azpeitiko gaztetxean, atea ginen, ordun irakaskuntza neon, ostiral bat, osea, aste osoa, eta han neon ordu bat eterdean eroi egiten itzela, akordatzen naiz, eroi egiten itzen, ni ez naiz ateako, gaueko 11ak baino beranduago, kontzertu batea. Beraz, hortik aurrea, berdin dit. Nia lehenago. Ez esaten duzu, 11etatik aurrera esaten behizute? Ez dibe esaten, ez da? Osa, gure kontzertua nahiko hola izatea, baina hemen adidez, goizeko ordu batetan, ez nuke nahi, ez. Ez, ni nahiko sosa naiz, beti izan nahi sosa, hola, lasaia eta sosa, eta ni... Ongi dago, nahiz drogatzen, ez nahiz, eta ni loura sartzen zaite, goizeko ordu bat arte zait, eta ez. Ze, azkenengo badera txogana. Zergati nahiko zenuke BTN-ek saio... berezi bat egitea. Zergatik edo, zerengatik, zerren alde, o zerren... Zuek egitea saio berez... Obviamente nahiko zenuke, MNHZ-etan egin duen bezala zurekin. Han nahiko alduken... Anari festen, klaro. Bueno, torri nabazue. Ezakitzen ingo berko zenio geten... Bilau hortko bati. Ah, bale.
Bai, gero antolakuntzako beste bati eta zuri antolakuntzako vale, bezala. Vale, bai, bai. Edo zerbezak egin dituenari. Hori da, ondo, bai, bai. Galdetu nahi dizugu ere, ea nork egingo lukeen kartela. Osa, hau da, ilustratzaile bat gomendatzeko. Eskatzea, beste modu baten. Vale, ba nik uste asko daudela, ez? Nik saiatu naiz bueno, hasi zure aurrekari penalaken Arrate Rodriguezekin eta gero azkena Alotxek egin du eta bueno, ba nahiko nuke deskubritu hemendik eta data iritsi arte, ba deskubritzeko beste bat, ez? Ezat, ba gauza ederra da holako elkarlanak eta holako zeak eitea, osea que utzi deskubritzen seguru daudela jendea seguru aidala jendea gauzak egiten interesgarriak, beraz bilatu kot. Vale, eta azkena gure gaurko gidoilariak egin duten txiste bat. Amen. Ze janari egongo litzake. Graziosa. Parrilla. Ole. Parrilla veganoei eta vegetarianoei errespetuz, ba nahi dunak kalabazina eta olako gauzak, baino nik hango saieski ehar bat mostazakin gero, osea rollo parrilla, gero hango parrillak dauka ez da derri horra, ez oso jambar. Ja, bezala kalabazinean, ez. Hango parrilak dauka gaza, ez, herri berrin parrilla egiten danean, da botat zaio... Karo, karo, hango ari gintzen betxatzen nungo, herri berrin gaude. Ez, azkenean, eta horrek ematen dio beste gusto bat. Beraz, hori, eta gero olako nik, hori jango nuke, mostazakin saieskia, hola, oipuzketa baten hola helduta, eta ipa bat. Gero haien alde esango dut, bronka otatzen didate, hango nere amaren lagunek eta ez deulako gazteek ardorik eraten, nik erate, ardoa ere eraten dut, baino oso azarre daude gazte generazioak. Nik ez eraten dut. Zerbeza eraten deulako. Bai. Oso ondo. Ondo. Ba... Ba, gorde data? Ez da, ikusten behar gorde data. Gombidatu, abixatu. Hombre, ba, programa ikia torri berbazua, hombre, ba. Bistelare, ba, bistelare. Ba, ez da, zerbait iratu zaitzun desateko. Ke ba. Ez da, pegatuk eio. Eskerrik asko etortzeatik, Andari. Eskerrik asko, zuei gombida penagatik. Ondo, ondo, jo orain, entzuten egongo garagu. Bai. Eta entzulei, hau dela, uda... Txoi. Ez dakigu, baina igual, orain jarriko dugu Andariren umetako argazkia. Berak erabakitzen badu, bidaliko digun edo ez. Bai, bidaliko zuen. Igual jarriko dugu orain, ta oso polita izango da. Pum. Eta hori da, Andari umetan. Eskerrik asko kurso honetan zehar gure guentzuten egon zareten guztioi. Orain guko porrak hartuko ditugu uztailan eta abuztuan, baina irailarekin batera bi astez behin berriz ere astelen iluntzetan argia.eusen ikusi ahalko gaituzu eta lasai bitartean programa pila bat dituzue entzuteko moduan argia.eusen ere. Hortaz, ba eskerrik asko zuri Andari. Nahiko paradoxiko ala ere udako programa egin dugula sudaderan. Bai. Zuk. Euskal. Ni jantzi dut erdian edo, Bueno, nik argazkiari buruz ekarri dudan, ez? Esan nahiko nuke ekarri dudala asko identifikatzen naizelako. Nahiko deportista, eliteko deportista bezala geratu naiz. Hori da azkoitian egiten den umen eta, bueno, gaztetxoen maratoi bat edo karrera bat edo urtero. Oso txarra nitzen, baino bueno. Ondo dago txarra izatea gauzuta. Bai, txarra nitzen. Eta hor nago korrika. Eta da pixkat niretzat ola... Bai, asko usatzaita. Argazki horrekin asko identifikatzen naiz. Zendo? Oso kirolari gaur, futbola, tope, korrika. Tope, bai. Tope. Bueno, usatzaite. Bai, usatzea kirola bai. Ere. Eta ikustea, eta golf, oza, futbola ikustekoa nahiz baita. Eta, bai, egitekoa futbolean aspaldi ez, baino... Osondo. Bai. Osondo, eskerrik asko argiako lantaldeari, kanalduderi eta EHZ-etari ere, gaur hau posible egiteagatik. Eta muso hondi bat deno, ondo pasau da, bale? Ja, ondo pasau porra, gente. Hala, egongo ara, igual. Venga, puxu. Agur.